Honea etorri nintzanean nola pixkat urduri. Nire ikastolatik bakarrik bi lagun etorri ginen. Astiarratikan bakarrik etorri nintzen. Aurpegi berrik zian, zautzen itun lagunak ebai. Lehenengo egunak pixkat nerviosa. Jende gehiago, berria. Eta gero lagunak egiten eta handeenak ezagutzen ondo. Irakasleak ondo, dena ondo. Lehenengo egunetan jolasak egin genitun, elkar ezagutzeko. Proiektuak egiten dira, lana batzuk egiten dira taldeka. Horrela ere bai, jendea ezautu itezu, eta gero bai bestela konfiantza juten hartzezea. Taldean lana nola egiten den jakiteko eta bakoitzak parte hartzen du. Proiektuekin eta irakasleen laguntzakin eta hola erresago izan zen. Irakasleak oso jatorak dira eta edozer gauzetan laguntza dizute. Ze dago como harreman bat dala konfiantza da hola eta hori ikusitea. Laguntza gara ez zurekin daude. Inoiz ez dizue bakarrik utzeko. Beste herritako lagunei kontatzen niela irakasleekin bizin dituen esperientziak eta esaten ziatela behaiek ez ziela hori gertatzen. Ni nahiago ditut leku txikiagoak Ez ziete laguntzen, zenbaki bat bezala. eta irakasleak zuregan gertuago daude. Oso gustora nago ikastetxe honekin. Pues etortzeko. Niretzat ikastola hau askoz hobeagoa da, oso ondo dagoela. Eta instalazio hobeagoak ditu. Etortzea irakasleak oso onak diala Ez honea etorri behar dela ze eta asko ikasten dezula. irakasleak asko laguntzeue, Honea etortzen denean ez eukitzea beldurrik. lagun berrekin goituzu. Oso gustora nago eta asko gustatzen zait. Eskola oso ona dela akademikoki ikusita. Instalazioak oso onak dira, Eta nahi esan ziatenakin konbentzitu ziaten. denetatik. Nik berdina indet beste lagun batzukin eta beti esan diate mila esker esateagatik ze esperientzia oso ona bizi dugu.